Egunon lagunok, gauzatxo bat kontatu behar dizuet. Setar batzuk etxetxoak egiten hasi dira. Goazen ikustera. Ikusten duzue zenbat hasi diren gure setarrak? Luze-luzeak dira eta potolo-potoloak. Batzuk egin dituzte etxetxoak. Lehenengo, honek egin zuen etxea. Bigarrena, honek. Eta hirugarrena, hemen ostotxoaren azpian egiten ari da etxetxoa beste bat. Eta hemen eskinatxoan dagoena ikusten duzue, hori ere etxea egiteko prestatzen ari da. Bai? Handiak egin direnez, orain, etxeak egin behar dituzte. Bakoitzak bere etxetxoa. Gaur, maiatzak 12 da. Eta gure lehenengo setarra hasi da bere harizko etxea egiten. Bere setazko harizko etxea egiten. Bere gorputzaren inguruan haria batzen hasi da kajaren eskinatxo horretan. Ikusten duzue? Nola dagoen lan eta lan? Bai? Ikusten duzuenez, setarra oraindik bere etxetxoa egiten ari da. Setazko hariarekin lan eta lan. Etxea egiten dau, ikusi zelan mugitzen dan barruan. Lehenengo, setarrak bere etxetxoa egiteko lekua aukeratzen du. Gero, setazko hariarekin, sare bat bezalakoa egiten du. Sarea eginda duenean, bere gorputzaren inguruan, setazko haria batzen eta batzen hasten da. Oraindik, barruan ikus dezakegu setarra, mugitzen eta lanean. Bere etxea amaituta dago. Orain ezin dugu ikusi setarra, baina hor dago, barruan, lasai-lasai, gozo-gozo, lo egiten. Agur lagunak, hurrengora arte.